Bai, ze aspalditik gatoz horrelako hildo batean errepikatzen dena, hauteskunde errepikatzen ari den gauza bada, eta hauteskunde bakoitzean, babesa gehiago jasotzen ari gara, bozka gehiago, eta bueno, ez da gauza bat gainera egun batetik bestera sortzen dena, ez da gauza puntual bat, baizik eta bozka hori egonkortzen dijoala ikusten da, ez? Hori da gertatu daitekeen gauzarik onena, etorkizunari begira eta aurrera begira, ez? Batzutan, ba izan dira horrelako ba alderdi batzuk boto kopuru handia jaso dutenak bapatean, baina gero bere horretan ere urren hauteskundetan ba jetxi egin dira, ez? Guri etzai hori gertatzen, uste dugu gure Euskal Herria Bildu planteatzen duena jendarteari iristen ari zaiola, bat egiten duela jendarteak behar dituen eskakizun hoiekin eta behar hoiekin, eta hori saritzen ari dela jendartea, eta hori dela kuestioa eta sekreto guztia. Bueno, koalizio soberanista egiari zor, giltzarri izan da Espainiar estatuan zenbait lege onartzeko, baina PSOE-ri Euskal Herria Bildurekin harremana normalizatzea publikoan behintzat kostatzen ari zaio, zer dela eta? Bai, hor aldaketa bat ere egon da, eh? Kampainan hasieran horrelako ostasun bat, edo, ez dakit ez, pixka bate aldentze saiakera bat izan zuten, edo, bueno, a ber, lehen da bizi kampainan gaude, ez? Eta kampainan esaten diren gauzak batzu behintzat, ez dira gero betetzen, eta bueno, ba, badago hortik ere zerbait, ez? Asko esango nuke. Baina, bueno, gero ere modulatu egin dute, ez dakit, aldentzen nahi izate hori, ze azken finean Euskal Herria Bildukin lortu diren akordioak onak izan dira hemen Euskal Herri tarrentzat eta baita estatu espainolean ere. Orduan nola baita azkenean, ez dakit, beraien kontra egiten zuten, ez? Eta aldatu dute, ja da, nik ikusi ditu ja PSOE-ko ordezkari batzuk, esan ez, reibindikatuz nola baita, ze, karo, pensioak igo badira, hainbat eta hainbat kontu hobetu balin badira jendartearentzat, nola ez dituzu reibindikatuko, eta ni arro egongo nitzateke gu arro gauden bezala, ez? Azken finean akordiak zertarako bideratzen dian da inporta duena eta jendeari inporta zaiona. Bueno, Euskal Herria Bilduk esana du, behin baino gehiagotan, aritmetikak emango balu, ba eskuina gobernura iristeko egin beharreko guztia egingo duela, ezta? Kanpainan behin eta berriz errepikatu zuen mezuetako bat izan da. PSOE-ren gobernua berriz ere errepikatzeko aukera balego, investidura zaratago, eguneroko politika gintzan eta legealdi berri batean, zer bultzatuko luke EH Bilduk? Ba, pixka bat jarraipena izango litzatekela, uste dut. Legegintzaldi honetan lau urte hauetan egin dugunaren jarraipena, ze egia da gauza asko lortu ditugula, baina oraindik asko dagoela egiteko, eta bastakit etxe bizitza legea ez, hori nik ustez egina dagoela, marko hori egina dagoela, alokairuak mugatzea, prezioa mugatzea lortu genuen, beste neurri oso onak diren beste neurrien artean, baina adibidez pensiotan horre aurrera pausoak eman behar dira, ez da nahikoa, ez dagoena, eta horrela eremu guztietan gauza asko gelditu dira zintzilik ere. Eta aurrera begira bai, nik uste dut aukera balin badago momentu beharrezkoa dela lurralde arazoa ere mai gainean jartzeko. Legintzaldi honetan ez da posible izan, baina nik uste dut aurrera begira aukera hori sortzen balin bada egin behar dugula, eta behintzat bide bat eman behar zaiola gauzak zuzentze aldera zerbait soluzio bidean jartzeko momentu izango dela. Bueno, epatu dituzu gako batzuk. Zuzago okerrez banaiz, 2020an investidura saioan, Pedro Sánchezen investidura saio hartan, hiru plano aipatu zen dituen, plano soziala zen bat, nazioanistasunaren aldeko politika zenbestea, eta elkarbizitza hirugarren blokea, ezta? Elkarbizitzari helduko diot, presoen egoeraz hitz egin nahiko nuelako, aldatu dira gauzak, biztan da, gerturatu sakabanaketaren urrunketaren amaiera izan zen, espetxe eskumena dulakoako gobernuak, baina oraindik oztopoak salatzen dira. Horri aurre nola egiten zaio? Ba, orain arte egin dugun bezala, ez, herriak ere egiten duen bezala, eta behin da berriro salatuz egoera, eta gure eskuetan dagoen guztia egingo dugu, ba, arazo hori ere konpontzeko, noski baietz, eta gainera, bueno, batzu badaude kalera irten diren presoak, eta berriro espetxeratzen ari
ari direnak, badaude oraindik anexzepzio egoerak euskal presoei aplikatzen zaizkienak. Orduan, zentzumenetik eta eskubiden aldetik jorratu behar den gai bada, eta etengabe ba, present uki behar dugun gaia, ez? Ze, bueno, elkarbizitzaren alde pausoak eman behar balin badira ere, ba, hau ere elkarbizitzaren aldeko pausoak izango litzateke, eta beharrezkoak dira, ez? Beraz, bueno, bai, hiru plano hoietan, ba, berriro jarraituko dugu eta lanean jarraituko dugu. Lehen pentsioak aipatu dituzulako eta atzokoan gurean Jon Fano izan zelako Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko ordezkariak, pentsioak aldaketak edo hobekuntza batzuk aitortu zituen, entzun dezagun? Habe, zelantzari gabe gauza batzuk lortu ditugu, no? Prinsipioz, ba, lehen dik zetorrena, hau da, euneko 0,25 pentsioen igoera, gainditu genuen, eta bada datu azpigarrena da, ba, azken urtean eman den pentsioen igoera. Ezin dezakegu, ba, PSOE esker bakarrikan izan dela, baizik eta, ba, pentsiodunen presioaren gabe, ba, ez genuke lortuko igoera hori. Badira beste neurri, ba, interesgarriak direna, hau da pentsio ez kontributiboen igoera eta alargunena, eta beste pausu txiki batzuk bai lortu ditugu. Baina neurri horiek oso urrun geratzen dira gure eskaeratetik. Bueno, oraindik bidea dago, pentsatzen dut hau izan daitekeela adibide Mertxe lehen aipatu dituzun beste hainbat legerekin bezala egin direla gauza, baina oraindik bueno, herritarrek, mugimenduek, eragilek eta baita oker ez banaiz EH Bilduk nahiko lukeena lortzeko oraindik bidea dagoela. Noski baietz, eta egia da Fanok esaten zuena, hainbat lorpen izan dianak begiratu behar diogu kalean nolako lana egin eta egiten ari diren pensionistak, ez? Beti esan dugu ere, eredugarria den borroka bada, eta berai esker, eta beraien presioari esker, lortzen ari dira hainbat gauza, ere noski baietz, guk gai honetan, ba, berak aipatu ditune alargunen pentsioak igotzea lortu dugu, eta pentsio eskontributioak, miseriko pentsio hoiek ere ez, baina gehiago egin daiteke eta ez da nahikoa egin dena. Orduan gure aldetik etengabe jarraituko dugu eta hau baita ere, ba, gure lehentasuna da, ez azken finean, bizitzak hobetzera eramaten duten politikak dira guk lehen planoan jartzen ditugunak ere, eta hortan jarraitu behar dugu. Hemen pensio minimoa ere 1.080 eurotan gutxienez jarri beharra dago, nahita nahi ez, ze pensioa gainera ez dira ente abstrakto bat, hau da, ingurune konkretu eta zehatz batean behar dira, ez bitarteko hoiek, eta ez da berdin, hemen nola dagoen bizitzaren kostea, esan dezagun Extremaduran, bai. Extremadurarekin konparatzen balin badu. Beraz, hemen nahita nahi ez 1.080 euroko pensioiek igotzea lehentasuna izango da guretzat. Mm-hmm. Bueno, askatasunak eskubideak aipatu dituzue, zabaltzea beharrezkoa dela. Egia da, azken legealdian onartu direla, berdintasunari lotuta, hainbat lege oso esanguratsuak, ez? Abortuaren legean erreforma zen, sexu askatasunaren bermeari buruzko legea, translegea, bueno, arrabots asko sortu duten legeak dira, eta nolabait ere akuilu lana egin behar izan duzuela PSOEren ezkerretara zaudeten alderdi soberanista eta ezkertiaren partetik. Bai, PSOErekin hori gertatzen da, ez? Bultza egin behar zaiola eta batzutan txokora ere eraman behar dezula, ez? Aurrerapen gehiago lortu alizateko. Hainbat lege aurkeztu dianak, Euskal Herria Bilduren presioagatik ezpalitz eta RZ-ren presioagatik ezpalitz, bere hortan geratuko litzateken, eta seguraski abantailak, noski abantailak zituztela bere hortan, baina hortik aurrera ez litzateke pausorik emango, eta guk lortu duguna da pauso hoiek ematea gauzako betzeko eta lege hoiek betetzeko.
ba, bai, hainbat lege aipatu dituzunak, nahiko polemikoak izan dira, baina aurrera pausoak suposatzen dute, eta nik uste dute gai hoietan, ba, marra batzuk badaudela, eta ezin dugula atzera jo, ez? Baina, egia da horrelako aurrerapen sozialak direnak eta jendartearentzat direnak, ba, toki guztietatik horrelako kanpaina ba, faltsukeritan ere oinarritutakoa ba, altza egin dela, ez. Bueno, faltsukeri aktualitatean dago, gezurren politika hori, baina hori orain ez dugu aipatuko. Asko komplikatuko litzateke aipatzen ari garen guzti hau, PP eta Boxen gobernu koalizio bat iritsiko balitz. Tartean, Euskal Herria Bilduren ilegalizazioaren mamua ere batzuk ospotu dute, edo eta onartutako legeak Bilduk onartu edo babestu, edo bere abstentzioaren bidez onartu diren legeak suspendituko dituela. Dirudi, eskuinaren etxeirik handiena zu ezaretela. Bai, eta arro haude, horrela bali ma da, zer esango dizut. Noski baietz gauzak ondo egiten ari garelaen seinale da. Horrela ikusten dut nik. Eta egia da, horrelako gobernu bat bai PP izan edo bai PP Vox, berdin da, PP bakarrik ere esan du, eta aditzera eman du zer egingo luken, eta aurrera pauso guzti horiek atzera botako lituzketela, esan dute, ba bueno, atzerapenak maila guztietan, ba, askatasunetan, eskubideetan eta rezentralizazio bat ere, ez, autogobernuaren aldetik rezentralizazio batetara eramango induzte. Bueno, guk aurre egingo diogu, horrelako ez dugu uste horrelako, ez dut uste edo ez dut nahi horrela izatea, ez dakit nola esan. Oso ondo, ze gertatuko da nahiko irekia dagoen zerbait da oraindik, ez? Baina gertatuko balitz, nik uste dut Euskal Herriak jakin izan du egora oso txarretan ere egokitzen eta erantzuna ematen jakin izan du. Historia luzea dauka herri honek eta guk herriarekin bat egiten gara, herri horretatik sortua gara, herri hortan dugu oinarria eta sustraiak eta guztio batera jakingo dugu nola erantzun. Bai, ba, lehen aipatu dut ez, baino uste dute gai hau mai gainean jarri behar dela eta ojala egokitzen bazaigu egoera bat datorren legegintzaldian gai honi soluzioa agian emateko ez, baina bai bidean jartzeko, soluzio bidean jartzeko, eta hori uste dut egin behar dugula katalanekin batera eta galegoekin batera. RCrekin badugu aliantza bat, gero eta sendoagoa dena, uste dut bidea hori dela. Aliantzak sortu behar direla estaturi gabeko nazioen artean, eta guztiok batera ba, borrokatu egin behar dugula hau, ze hau guztion mesederako izango den zerbait izango da, ez? Eta gero beste aldetik gai hau ezin da planteatu bakarka, ezin da planteatu alderdien ekimena izango baliz bezala, hau bai herri ekimen bat izan behar duela, hau bai adibidez gure kasuan Euskal Herrian adostu behar den zerbait dela, alderdi hau, ba, bide hau ikusten dugun alderdi guztien artean, eta behin hemen herri akordio bat lortu ondoren, orduan bai Madrilen planteatu. Eta egin behar dugu baita ere, ba, batera katalanekin eta galegoekin. Eta horrela irabaziko dugu, eta irabaziko dugu, gainera. Segundo gutxi bederatzietarako, gaur kanpaina amaiera, lasaitu imaginatzen dut, baina igandean ondoren emaitze begira egongo zarete, biztan da. Bai, noski. Bueno, espero dugu gure Euskal Herria Bilduk planteatzen duen programa, herriaren programa dena eta herriaren eskakizunak eta beti herriari erreparatzen diogu gure helburuak martxan jartzekoan, ba, babestuak sentitzea. Oso babestuak sentitu gara kanpainan, egia da. Eta nik uste dut guzti hori gauzatuko dela datorren igandean, eta espero dut jendea ba, bozkatzea eta Euskal Herriari bilduri ematea bozka, ze ez dugu fallatuko. Guk ez dugu hanka sartzen alde horretatik eta erantzungo diegu ondo, behar duen bezala herriak, merezi duen bezala. Bueno, duela urte batzuk hemen egunerokoan ikusten ginen, gaur aspaldiko bisita berriz, etxera buelta, Mertxe Aizpurua, eskerrik asko gurean izateatik. Eskerrik asko zuik, plazerra da.